lanzamiento y Lizarazu tocó. Ha cortado Schuster. La pelota le ha llegado de nuevo a Argote. Atención Endika, buena posición de Endika y gol. Gol de Endika. Gol del Athletic de Bilbao en el minuto 13 y medio. Endika acaba de adelantar al Athletic. Minuto 13 y medio. Un gol a cero para el Athletic de Bilbao. Gol marcado por Endika. Observen el balón que le envía. Nieta gogorra ez da izan, ze nik beti bai jakin izan dut futbola utzi eta gero zeo zer egin behar nuela eta zeo zer nire, ez dakit, nire giroarekin zeo zer ikusita zeukan topatu behar nuen eta hau gorputz hezkuntza irakaslea aukeratu nuen, ba hori, ba, batez ere ba, kirolak dituen balore positiboak ia transmititzeko eta nirea delako, ezta bizitza osoan kirola egiten pasatu dut eta orduan horrekin jarraitzeko. Viene delante ahí Alberto, consigue finalmente despejar la pelota, Arregi. Norbaitek ezin du pentsatu betirako denik, ez esan dute futbolak ere bere tempuz bat daukala. Niretzako futbola parentesi bat bezala izan da, nian estudiatzen egoen ingenieritzan, este tengo Matian Torsiaiden este gastistika notizia ara joan nahi nuen eta abendu batean Santo Tomas bizperan esan nion aitere bueno pues oportunidade bat joango naiz sei hilabete ikustea ze gertatzen den eta sei hilabete jo nintzen pentsatu saber futboleko mundu ose mundu zen ikustera sentitu oi nintzen lehoi kume ja txuri gorriak ametsaren zapi zapin txuri gorriak herriaren zati jatzen txuri gorriak Alicanten hasi nintzen modulo bat ikasten, eta FAZ, tekniko espezialista en educación física, eta hor ja hasi nintzen pentsatzen bueltan zer egingo nuen, ezta, ba, klaseak emon edo kirolak dituen balore positiboak ia gaztei helarazteko. Eta 92, 93an uste dut hasi nintzen hemen lanean. Frescos calamares, gallo, pescadilla, salmonetes, salmonetes, bar. Probatzea profesional mailan zertzen ikustera. Afizioa beti da nineukan, baina profesionaltasuna ikusi nahi nun zertzen. Eta gazte izan honetan zei hilabete, abertze gertatzen ikustera, pentsatuaz zei hilabete kainan berri otorriko nintzala. Hemen este universean lanean, estudiatzen jarraituz da, etxean lanean, beti egin dudan bezala, eta zei urte horiek 11 urte bihurtu dira. 11 urte izan dira, como regalos. Eginaz, zerbait gustatzen den zerbait, futbola, eta gero, etorren nahi zornea, baina ez da izan futbolista izan nahi zela, basi, izan da gauza bat ez nula espero, eta 11 urte bizi izan ditu futbolean, beti hemen izan nahiz, beti hemen egon nahiz lanean, eta bueltatu nahiz lehenoko lanera, bestik ez. Mazapan, natilla, jalde, frantzispan, flan de avellanas, frutas, queso, roquefort, y también Oinak lurrean uste dut izan ditu dela futbolarian nintzenean eta futbola utzi eta gero ere bai. Aldaketa, bueno, ez da hain gogorra izan, niretzat aldaketa gogorrena izan zen Athletic utzi nuenean. Nik neukan horrelako, ez dakit, nola esan, futbolean jarraitzen nuen iaia inertziaz, baina ez neukan bertan hemen neukan kompromiso Athleticekin gero kanpoan ez nuen lortu hori izan. Izan nintzen profesional bat, on bat, entrenatzen nuen topera beti eta hori, baina gero ez daukazu barruan hemen zeneukan hori dena emateko. Ba, futbolak gauza asko erakutsi dizkit. Karo, ni izan naiz esaten da obrero del futbol. Izan izar bat eta izan naiz bat gehiago talde denetan, bat gehiago. Eta ordan horreke pixkat militarra egin arazte zaitu, kompromiso handia dauzkazu zurekidekiko, oso disiplinatu izan behar dezu zelaian, zure lana oso konkretua da. Artistak azken finean utzitzen zaie beraien lana pixkat disiplinatik kanpo egiten, baina soldadua geranak oso disiplinatuak izan behar dugu futbolean, orduan
oso disiplinatu izatea erakutsi dit bizitzan. Orduak, lanak, oso exigentzia handia. Esan de presio soziala ere bai. Horrek presio sozial hori ikusten duzu ez da berdina partidu irabazitu gorengo gunean ogia erostea joan, edo partidu bat dut gorengo gunean ogia erostera joan, porque begiak ez dira berdinak ogia saltzen dizunak, eta ogia saltzen dizunak bezala mundu guztiak. Orduan ikasten duzu presio baten gainean bizitzen, eta kompromiso horren arabera pues, saiatzen zera kompromisoren mailan egoten, eta orduan bueltatu nahi zenean lan honetara, jatetxera, pues, iritu zat este hori. Bihurtu naizela muy marcial, oso estriktua orduak, lanak, oso exigentzia ondila, beti exigentzia iona jan nabil, hori kirolak eman, exigentzia maila hori kirolak eman dit. Eta gero lasaitasuna ondila, pues, presioso zuen hori galdu egin detelako. Nik uste dut hori azkenean pertsonen arabera eta hezkuntzaren arabera doala, ezta? Eta zure inguruaren arabera. Nik uste dut egon badaude jokalari batzuk oso famatua direnak, diru asko irabazten dutenak, baina bere hezkuntzagaitik edo bere inguruagaitik ba konprometituta daudela gauza desberdinekin. Ez da gertatzen bakarrik Galaktikoen klubetan, Atletiken ere bai nik ikusten dut hori, badaudela oso jokalari izakera desberdinekin eta batzuk ba bakarrik pentsatzen dute kotxe handi bat edo hiru kotxe erosten eta beste batzuek beste gauza batzuk dituzte buruan. Azken finean ez da futbolaren errua edo futbolaren sortea, esan daite ez hori gizartea markatzen du. Gaur egun este gizarte mailan futbola bihurtu da publizitate mailan indar handi hartu du eta gizartea markatu dio futbolari garrantzia izatea. Azken finean futbola betidanik 11-11 aurkari izan da eta egoera futbolarena ez du futbolak aldatu, baizik gizarteak markatu aldaketa hori. Eta gaur egun este imitatu nahiko pertsonak bihurtu dira eta futbolaren munduaren arabera onduan pues enpresa handi bat bihurtu da. Eta enpresa handi horrek mugitzen ditu diru maila horietanak, baina ez futbolak, futbol bezala, baizik futbolaren inguruan bizi diren publizitate maila, mundu horrek bihurtu du futbolan dirutza hau moitzea, baina ez futbola, futbola berez bezala. Ez dut esango Atletikek dena eman didala, zen nik uste dut ere bai Atletiri eman dio dala nire urte honenak. Zer nahiz ez den erizinarekin, ja nahiz arregi gure nahiz Aitor, una gloria bendita. Zelaira ateratzeko momentuan, batean agertu zen Eban Azarrez jantzita, eta hor montatu zen katxondeo txiki bat, eta hori, eta pizkat gu tentsioa hori utzi genuen. Baina esan dira, bestu nuen pentsatuaz, hori, ekipo amarillo, no ikien degane, porque tienen unos huevos así de grandes. Pentsatuaz beraile basekitera eta etzekit. Eta gehitu nintzen udaletxan, ayuntamientoan bakarrik.